konpondu eta astero etortzen gara 2 egun edola eta ongi ateratzeko. Batzuk erortzen dira, beste batzuk soltatzen dira eta beti konpondu behar dira. Konpontzera etortzen gara 10 edo 5, eta gero bilerak egiten ditugunean etortzen dira ia guztiak. Hogeita bat motxorro gaude eta baita ere aurten aterako dugu hartza eta kerra. Duguna da gazteei pixka bat izutu eta eskuetan eramaten dugun haragia aurpegitik eta gorputzetik errestregatzen dire. Beti gogoz eta irrikitan gaude motxorrekin ateratzeko.